zen mitzen zuzun, mugimendua eginen doan horlan eta lan. Bueno, Labazuetan eguria gea eta bueno, duela lau urte sortu genuen Eskina Femenina proiektua, non gure lana da emakumeen lanak zabaltzea hip-hoparen munduan eta referentes berriak sortzera, ez? Eta bueno, aurten etorri gara Durango azokara tailer bat ematera eta gazteei erakusteko gure lana eta emakume rapeen lana, ez? Claro, bai, ez, importantia da guretzako referenteak sortzea, batez ere, ba, adibideak egiteu delako, ba, gure aburuz, ba, kultura astea, ez, eta estea, batez ere. Orduan, bueno, ba, gaur egin dugun tailerra, basikamente azten gara normalian, hip-hopa eta raparen arteko desberdintasunak nabarmentzen, hor, sauzien guztiontzako, hip-hopa da kultura bat eta rapa da ahotsa edo musika, hip-hoparen barruan, eta azaltzen ditugu disziplina desberdina, eta gero ba disfrutatzen dugu ba pizkat gure astapenetatik egite ditugun ba nola egiten dugun rapa txaloen bitartez eta normalian depende denbora badukagu ba idazten dugu iraia kasala ez. Gazteak orain daude raparekin atope, ez? Baina bai egia dela dauzela trapa eta rapa komertzialean asko hor indarra egiten eta irainketan oinarrituta dagoen rapan, ez? Eta gu ez gaudea doz, osea, egin aldezu rapa irainketan oinarritu gabe, ez? Azkenean, bai, heltzen garenean tailerretara bi emakume begiratzen gaituzten plan, bi emakume rapa egiten euskeraz, ez? Arraroa egiten zaie. Baina gero ondo funtzionatzen da, ez? Osea, daukate hor kuriositate handia, eta, bueno, nik uste dut ikasten dutela asko. Egon importantia da baita ere azaltzia, ba, guretzako rapa dana, beregintzako dala bataia de gaiosetatik etortzen da bera, kultura edo mugimendu berri bat, eta lotzen dira parkeetan ba, bateko improvisazioak botatzeko, eta hor da guretzako talka, bereiek ezaketela zer dan rapa, zer dan hip-hopa, eta ikien dutena da improvisatu, baina besteari irainak botatzen. Eta hori da gure kulturarekin talka egiten duena, edo guretzako hip-hopa eta rapa dan errespetuan oinarritzen den kulturarekin talka egiten duena.